Kaixo ikusentzule eta ongi etorri egunez egun programara. Gaur kontan Joseba Otano dugu gurekin. Kaixo Joseba, egunon. Kaixo, egunon zuri. Bueno, Joseba, gaur kontan administrazioa euskaraz taldetik ordezkatzera zatoz. Motz azalduko aldiguzu zer den administrazio euskaraz taldea? Bueno, administrazio euskaraz taldea da talde bat txikia eta nahi duena da administrazioak euskalduntzea, orokorrean, ez? Batez ere Nafarroan, ez? Nafarroan aritzen gara. Eta hori da, gure asmoa. Eta gaur egun Nafarroako egoera administrazioari dagokionez eta euskarari lotuta, zein da? Bueno, egoera nahiko kaskarra oroar, baina, bueno, ezberdina da toki batetik bestera, ez? Dakigun bezala euskarak zonalde aurritu Nafarroan. Bai, hiru hizkuntza eremu daude eta, bueno, egoera ezberdina daude, ez? Gaur kontan batean zentratzea gustatuko litzaizuke edo hitz egingo ditugu zonalde ezberdinetako egoerak? Nik uste dut, ja, hemen gaudenez, hobe dela denak errepasatzea. Eta hasiko gara zonalde euskaldunetik edo, kasu horretan, ze egoeretan dago Nafarroa administratiboki? Eremu euskaldunean alde batetik daude udalak, udalen nahiko ongi jokatzen dute, oroar, ez? Gehienetan eskatzen dute euskara, lanpostu publikoetan. Bueno, izan daitezke salbuespen txiki batzuk, postu konkretu batzuetan, baina oroar eskatzen dute euskara eta udalek nahiko ongi jokatzen dute. Beste kontu bat da, estatuko administrazioa, Nafarroko gobernua, eta horiek, ez? Bueno, horiek ja ez dute ongi jokatzen. Ongi jokatuta ere, legeak bermatzen du euskararen balia berdina izatea beste hizkuntzekiko adibidez kasu honetan zona euskaldunetan edo zonalde euskaldunetan? Bueno, kontuan izan behar da, batez zentratuko gara Nafarroko gobernuan. Nafarroko gobernuak erabiltzen ditu alde batetik oposizioa eta bestetik oposizio lehiaketa, ez? Oposizio lehiaketa erabiltzen duenean, orduan hizkuntza puntuatzen ditu, eremu euskaldunean puntuatzen du gehiago euskara, ez? Kontua da, bakarrik oposizio lehiaketa erabiltzen duela osasun bidean. Foruzaingoan ere bai, baina oso deialdi gutxi dira horiek. Eta osasun bidetik kanpo erabiltzen du oposizioa. Eta oposizioa erabiltzen duenean ez ditu hizkuntza puntuatzen, eta euskara ere ez. Orduan eremu euskaldunean postua betetzen dira euskara kontuan hartu gabe. Orduan erran daiteke trampa hor dagoela ez, eta jolasten dutela legearen trampa horrekin, ez da? Legea nik uste dut urratzen dutela, baina inor ez duen hartu nahi. Zer, gero epaiek ez ikusiarena egiten dute, Nafarroko artekoak ere bai, baina legeak erraten du edo euskara beharrezkoa da, edo bestela meritu kualifikatua. Baina Nafarroko gobernuak ateratzen ditu lanpostuak eta meritu kualifikatu moduan euskara jarri gabe. Eta horrela da. Imaginatzen dut, egoera zaila izango dela zonalde euskaldunetan, baina oraindik eta gehiago mistuak direnetan edo euskara erabiltzen ez den zonaldeetan, ez? Legalki gutxienez. Bai, baina gerotan txandiago hartzen ari dira, ez? Udalen aldetik ez, baina Nafarroko gobernuaren aldetik bai, ez? Oposizio lehiaketa erabiltzen duenean, osasun bidean, merito dira 40 puntu, baina euskaraz jakin gabe lor daitezke 39. Eta teorian beste merituen 11 dira euskararentzat, ez? Puntuak. Eta hori da 29 merituak eta proba bat badira, ez? Baina beste merituekin 39 puntu lor badaitezke, azkenean gerta daiteke puntu bateko abantaila besterik ez izatea, ez? Orduan nolabait hor badago tranpatxo bat, ez? Eta hori da tokirik onena. Osasun bidea eta eremu euskalduna. Kasu honetan, aukera eduki duzuen Nafarroko gobernuarekin elkartu edo tarterik eskaini zaizue zuen arazoa zein den helarazteko?
Idazki asko sartu ditugu, eraman dugu gaia Nafarroko Arartekoaren gana. Nafarroko Arartekoak eman digu arrazoia erranez, bai, puntatu behar dela Euskara aparte, ez? Eta Euskararen puntuak baldin badira batzuk, 1,89, beste merituekin eta probekin izan behar dela 1,95 eta zerbait gehiago, ez? Eta horretan bai arrazoia eman digu, baina gero zuzumenetik kanpo kesatu garenean Euskaraz dela puntuatzen, orduan Nafarroko Arartekoa muzin egin digu eta horretan dago kontua. Legealdi ezberdinak egon dira Nafarroan azken urteetan, baina aldaketak ere nabaritu dituzu honen arabera edo lege honek antzeko jarraitzen du? Euskaren legea? Edo joera honek, ez? Azkenean oposaketak sortzearena bertzea beharrean. Ez, hori aspaldiko kontua da, gobernu guztiekin, oposaketa edo oposizio lehiaketa, oposaketa da nagusi, eta gobernu guztiek jokatu dute berdin, baita ere laukoaren garaian. Eta, orain aldaketa izan da eremu mistoan, hori bai, agian sargaitezke jago horrekin. Eta zein izan da eremu mistoan nabaritu duzen aldaketik nabarmenena? Eremu mistoan puntuatzen zen orain arte Euskara oposizio lehiaketetan, ez? Oposizio lehiaketetan, eta puntuatzen zen Europako hizkuntza baino zertxo bai gehiago. Lehen ez dakit hainbeste zen, zer hori izan zen Jose Barkosen gobernuak jarritako neurria. Zertxo bai digo zuen, eta horrekin ja lortu zen Europako hizkuntza baino gehiago, ez? Gero baliogabetu zuten epailek hori, eta baliogabetu zuten erranez, lanpostu bakoitzean jarri behar dela merito, lanpostu bakoitzaren ezaugarria kontuan hartuta eta ez orokorrean, arrazoi horregatik baliogabetu zuten dekretua. Baina Nafarroko gobernuak erabiltzen ari da epai hori, ja 0 puntuatzeko eremu mistoan, eta epai hori atera zenetik, Nafarroko gobernuak ez du puntuatzen euskara eremu mistoan. Ez osan bidean eta ez osan bidetik kanpo. Kasu honetan, ze alternatiba ikusten dituzu egoera honi aurre egiteko? Alternatiba ez da erraza borondaterik ez badago, eta gainera epaiek zailago jarri dute. Horren ez da behatzen dira, dekretu berria egingo dugu, baina epai horren arabera, iaia ezin da dekreturik egin. Nolabait erran dute, lanpostu bakoitzean puntuatu behar dela euskara bere ezaugarrien arabera, eta ez arau orokor bat. Orduan zer jarri behar dute dekretuan. Arau orokorrik ezin bada jarri, eta gainera oso gutxi puntuatzen zuten eta erran zuten gehiegi zela, orduan zer jarri behar dute. Imaginatzen dut egoera honen gibelean pertsona asko zaudetela, euskara hitz egiten duzuenak, euskaraz bizi eta lan egin nahi duzuenak, eta ez duzuenak horretarako aukerarik edo sentitzen duzuenak zuen lana ez dela baloratzen, ez? Horren aurrean saiatu zarete bertzea administrazioekin ere harremanetan jartzen eta taldea indartzen, edo ze prozesutan zaudete talde bezala? Talde bezala nahiko txikia gara eta harremana izan dugu Iruñeko euskalgintzarekin, hori bai, orain aparte gaude, baina hori da gure indarra, Iruñeko euskalgintza, eta gero, kontseilua bera aparte dago, eta hori da euskalgintzaren egoera. Eta imaginatzen dut euskalduna ez den zonaldean, oraindik eta txarragoa izanen dela, ez? Hor ez da aukerarik ere egongo euskara puntuatzeko. Txarra ez berdina, Nafarroko gobernuari dagokionez, Zer, Nafarroko gobernuari ez du puntuatzen eremu mistoan, eta eremu euskaldunean ere ez. Nafarroko kontseilua da Nafarroko gobernuaren organo bat, lege aldetik nolabait irizpideak zehazteko edo aholkuak emateko, eta erran zuen epai horrekin bai puntada ditekela, bai eremu mistoan eta bai eremu euskaldunean, baina Nafarroko gobernuak ez du egiten. Honen aurrean, manifestazioaren bat edo deialdiren bat egin duzue edo egiteko intentzioa duzue hau salatzeko? Gogo ez dugu indarrik kontseilak egin behar du hori. Euskal Herrian euskaraz bai ausartu da, indar gutxi du, baina ausartu da, bihar egingo du elkarretaratze bat, euskaren legearen aurka,
Baina, bueno, momentuz gauzak landu egin behar dira, gehiago ez, eta horretarako indarra bildu behar dira, gu bakarrik ezin dugu. Herritarren aldetik, zerrek lagunduko zizuen zuen egoera hobetzen, hau da, kexak idaztea balioagarria da, zeintzuk dira alternatibak? Bueno, kexak idaztea, bueno, horien arte ez dute kasurik egin, baina, bueno, antolatzea, bai, euskalgintzaren inguruan antolatzea da kontua, eta gero gauzak egin, ez? Honen atzean, administrazio euskara taldea izateaz gain, behatokiak ere taldea badago, ez da? Bueno, hizkuntza eskubideen behatokia hori da kontseiluaren organo bat, nola bai kexa biltzen dituena, bai, bueno, kontseilua lan oso orokorra egiten du, eta behatokia arduratzen da batez ere kexen inguruan, ez? Eta alde hortatik sumatu duzue zuekiko hurbiltasun bat, edo interes bat zuek jartzen dituzuen kexa horien aurrean, edo badago beste jarrera pasiboago bat? Bueno, hizkuntza eskubideen behatokia lan asko du, ze azken batean langile bakarra dauka Euskal Herri osorako. Orduan, kexa biltzen Euskal Herri osoan nahiko lan. Eta, bueno, azkenean erabaki zuen gaiari garrantzia ematea eta horrezagatik egin genuen prentsa horra elkarrekin, ez? Badaude egoera batzuk, irakurri ahal izan dugun bezala zuen idatzian, non euskararen legea edo aplikatu zen udalerri batzuetan, lanpostuak sortzerako orduan, baina gero atzera bota direnez, adibidez Izur, Berriozar edo Antsoaingo kasua. Azalduko diguzu labur-labur zer gertatu den haietakoren batean, mesedez? Bueno, euskararen legeak zehazten du eremu mistoan udalek eska dezaketela euskara edo meritu moduan puntuatu. Orain ja baitere eremoz euskaldunean, baina ja ez da legearen kontua, baizik dekretuan jartzen du. Legean ez du zera aipatzen. Eta, bueno, udalek egiten dute horren erabilpena, ez? Legeak ahalmen ematen die, eta, bueno, udal batzuek ongi egiten dute, beste batzuek ezain beste, Iruñeko udala daukerrena. Bueno, eremu mistoan sartu ziren udalak oraindik ez dira sartu dinamika horretan, orduan momentuz nahiko gaizki, eremu mistoan sartu ziren 43 udal 2017an, ez? Baina, bueno, besteak ongi jokatzen dute, beste udalek, ez? Eta, bueno, jartzen dituzte profilak lanpostu batzuetan, gainontzekoetan puntuatzen duten merito moduan euskara, baina orduan epaiak sartzen dira horren aurka, ez? Epaiak ez dute respetatzen euskaren legea. Eta horrela Zizur Nagusiko udalak lanpostu batzu jarri zituen profilekin, eta batzuk onartu zituen, eta beste batzuk ez. Berrogeiteko udalarekin berdin egin zuten. Kasu horretan, lehenengo Nafarroko administrazio auzitegia, hori da Nafarroko gobernuaren organo bat, udalena aferak erabakitzeko, gero iritsi zen kontua epaien gana, eta erabaki zuten lanpostu batzuk baliogabetzea, ez? Bueno, profila, ez? Kasu horietan ere imaginatzen dut kexak egon direla eta auzitegira joateko joera ere egon dela, ez da? Auzitegira, UPNren aldetik, UPNeko jendearen aldetik, kasu horretan, zerrizkun profila jarri ziren, horiek izan ziren errekurtza jarri zituztenak, ez? Eta Berriozarren eta Antsoainen, izan zen idazkariaren kasuan, ez? Hori izan zen Nafarroko administrazio auzitegia baliogabetu zuena. Hizkun profila zuen eta kendu zuen. Orduan ez dute errespetatzen udalen ahalmen hori. Planteatu duzu organismo handiagoetara jotzea egoera hau salatzeko? Momentuz ez, momentuz hitz egin dugu hizkuntza eskubideen behatokiarekin, eta noizbait mugitu beharko dugu hori, ez? Baina azkeneko rekurtso izan da Uharteko udalaren aurka, hori bidean dago. Baina Uharteko udalean pentsa hizkun profila dute lanpostuen 44, nahiko ongi, baina orain sartuko da Nafarroko administrazio auzitegia eta dena ziur aski joango da pikutara, ez dakizen postu kenduko dituen, ez? Jendearengan horrek ere halako beldur bat ere sortuko du, ez da? Euskara
kontatzen duten kasuetan, beldurra egongo da gero ea egonen den epailik eta ea atzera botako zaion berak lortutako postu hori, ez da? Bueno, ez eski, oposaketa bat bukatu bada eta postua lortu badu norbaitek, ja hori ja finkoa da. Hemendik aurrera. Bidean dago. Bidean baldin badago oposaketa, bai, agian ez da bukatuko. Eta berriz ez dira egingo. Bueno, onartzen badituzte profil batzuk, kasu horietan bai, baina onartzen ez direnetan ez. Zuen eskaera zein da zehazki edo zer gustatuko litzaizueke lortzea Nafarroako gobernuarekin negoziazioan? Nafarroako, bueno, agian une honetan Euskararen legea aldatu beharko lukete. Nik uste dut, oraingo Euskararen legearekin epaien erabakiak ulertezina direla. Baina ikusita nola jokatzen diren, aldatu beharko dute legea eta Euskara ofiziala jarri eta horrek ez du ezer bermatzen. Zer epaiek beti aurki ditzakete zirrikituak dena pikutara botatzeko. Baina, dena den Nafarro gobernu ez dago bide horretatik. Baina poliki... Gainera pentsa, Nafarroko gobernua orain nolabait PSNren eskuetan dago, koalizio batean. Errekurtsoa jarri zuena, jarri zutenetako bat izan zen UGT, eraba lotuta daude. Orduan, erran daiteke gaur egun gobernuan dauden horiek ere bai ez daudela zeu proposatzen dituzuen horien alde, ez da? Ez, haiek aurka daude, garbi eta garbi. Eta imaginatzen dut COVID-aren egoerak ere halako kexak egiterako orduan atzerapenak ekarriko zituela, ez da? Kexak egiteko orduan? Bueno, nik uste dut badirela moduak, ez, gaur egun posta elektronikoarekin eta bar, baina behatokiak errandu COVID-aren garaian kexak gehiago izan direla, batez ere elebitasunari buruz. Eta kontua da, bai, jendeak ikusten du, eremu mistoan ez dagoela modurik, batez ere Nafarroko gobernuan, Iruñeko udalean, ez dagoela modurik euskaraz egiteko, edo kasualitateren menpe dagoela. Baina azkenean, nolabait konformatu egiten da, ez, joaten da udalera, edo Nafarroko gobernura, joaten da bere gauzak egitera, eta lehen balean egin nahi du, estudioetan sartu gabe, eta kitxo, jendea ohituta dago erderaz egiteko, eta kitxo ez. Alde hortatik gizartearengan eta langileengan nabaritzen zu halako dekalaje bat, edo halako suspertze bat, ilusio falta hori borrokatzeko edo gauza berriak lortzeko? Bueno, urte asko izan dira horrela, eta beti horma baten aurka. Eta euskalgintzak izan ditu momentu onak, eta orain agian kilikologoa dabil, baina hor dago eta indartu behar da. Jendea antolatu gabe amore ematen du. Ea poliki indarrak biltzen ere joaten zareten, Joseba, eta aukera duzuen modu batean edo bestean egoera honi buelta emateko. Hala izan dadila, ez? Espero dezagun baietz, mila esker zuen egoera azaltzera etortzeagatik, plazer bat izan da, eta ikusiko gara beste batean espero dut berri hobeekin. Berri txarragoak izatea zaila da, orduan hala izan dadila. Mila esker eta egun ona pasa. Bale, agur.